Txikitazaleak egunon. Korrikaren 23. edizioa amaitu berri da ona Baionara iritsi izena. 2700 kilometra euskararen provintzien zehar, helduentzako euskalduntze eta alfabetatzen alde. Mauletik, Bilbora, Donostiatik, Iruniarat, Gasteiztik, Baionarat. Euripean, haizepean, elurpean batzutan eta eskerrak eguzkipean. Korrika, aeka, gaurko aipagaiak. Katina, mil esker gurekin izanik, zu zaitugu beraz komunikazio arduraduna korrika horren karietarat, hemen buru belarri aritu zineten horren antolatzen. Eta herritarrek bat egin zuten, ez da, zenta 40.000 lagun edo gehiago bilduz baitziren azken egunean hemen Baionan, dena arrasongi pasatu zen, besta ikaragarria, lan handia izanen da, suposatzen dut. Horregaitik, 2 urtetan behin antolatzen da? Bai, hori da, azkenan korrika ez da azken eguna bakarrik ere, korrikan bada ibilbidea, lekuko eramaileak, kilometroen banaketa, eta beste hainbat gauza, beraz lan handia eskatzen duen zerbait da, ekimen bat da, eta horretarako 2 urte behar ditugu dena antolatzeko, eta denen laguntzari esker ere egiten dugulako, aekatik kanpo elkartek laguntza maiten digutelako. Sekolako koordinazioa behar da ere bai, eten gabe korrika ere aintzina doalakotz, batzutan gau eta bete-betean, orduan 10 bat, 20 bat, edo gutxisau arituko dira. Gero eguna joan ala, eta hiri handietan hainitz jende biltzen da, baina beti bada. Ez da eteten katea izugarria da? Bai, izugarria da. Ez da gehiago orain hola xilorik edo inor ez den lekurik beti etengabe gora doa jende kopurua eta korrikan parte hartzen dutenen gainean eta zinez argitzekoa da eta eskertzekoa da hainbeste jende heldu dela eta hori da hizkuntza gurea dela eta nahi dugula normalizazio hori, euskararen normalizazioa. Bi urtetek behin bezala ni hor niz parte hartzeko beti, elakusteko erreko etxeek ere, ni bainiz langilea bainiz erreko etxean, kolitetek ere parte hartzen dute eta eskola erabiltzen dutela, beraz importanta da bai elakustea, hori ere. Eta segituko du korrikak, Baionaraino. Baina guk, gure egin dugula, eta egin duzuela biziki utxa, txaro! Izpegiko igaitearen parte bat egin dugu, artia ginuen bastandarrak elkartearekin kilometro bat, eta someit lehenago hasi dira, eta beste batzuek urgunago finitu, ginen elkarteko handana bat ginago izuntan, eguraldi edergunen baliatzeko. Zeila, haste hortan zeila, banan giroakin eta antzatzen duk, emeki joan duk, eta omeste jende ikusiz eta horako aroakin horaz ez. Bada gauza oso importantea da, eta da lekukoa. Hau ez da egiazkoa, baina lekuko horrek darama edo dakar ere bai mezu bat. Aurten Nafar idazlea dugun Garazi Ruiz Arrolak idatzi zuen. Arrainak hura eta euskarak ekosistema osoa. Hizkuntzaren dimentsio guztiak izan ditzan hiztunak,
gizartearen arlo oro busti beharko du hizkuntza politikak. Basoak, soroak, plazak, lantegiak, pantailak, iruditeria. Katina, azken urte haietan eta edizio haietan, korrikak antolatu dira korrikaren karietarat, baina munduan zehar, euskaldunak dauden tokietan, ez da? Bai, hori da, deitzen dugu hori korrika munduan, azkenean, bai, horrek arrakasta hartzen du pixkanaka gerota gehiago, orain antzu kontinente guztietan bada korrika, eta hori da, hango eskualdunek antolatzen duten gauza bat da, eta harremanetan jartzen dira gurekin, ordan korrikako antolatzaileekin, eta hemendik bidaltzen zaizkie elementu batzuk, beraz mezua, edizioaren mezua, eta bizkarrekoa, eta holako elementu batzu, afitxa batzu. Eta gero bideotipiak bidaltzen dizkigute, eta hola bada harreman bat sortzen da eta ikusten da ere korrikaren irudia mundu guztian, eta bizki edera da. Korrika edatzen da ere, beste kulturetan, eta hau da, Bretañarrek eta Oksitandarrek ere badute, beren korrika pasem Oksitandarrentzat eta... Arredadeg, hauxe. bai, Bretañarrentzat hori da. Bai, guk korrika aizpak deitzen ditugu horiek, eta egia da hori ahimana dugula haiekin, hango antolatzaileekin, eta laster izanen dira gainera maiatzan, beraz, bai, horiek ere korrikatik inspiraturik haien korrika egiten dute, haien hizkuntza minorizatua aldarrikatzeko eta gu bezala ofizialtasun bat aldarrikatzeko ere biziki polita da. Bai. Eta kantu bat bada ere bai. Bai, egia, bai, hori da, kantu bat sortzen da urtero edizioaren lemari lotua dena. Kantari bati galdetzen zaio kantua egitea, aurten Mursego zena, eta berak hitzak eta musika konposatu zuen, eta gero beste kantari batzuekin batera kantua sortu zuten, eta orain nola egiten da. Horrek ere berotzen du pixkat giroa, eta gero gau eskoletan edo eskoletan ere ikasten da kantua, entzuten da, eta hola gero korrika egitean, jadanik denek badakite zein den, bai, bada kantua. Eta azken gauza bat, korrika txikia ez? Korrika txipiak dira aurrentzat zuzenduak diren korrikak, baina euskara mintzatzen duten aurrentzat zuzendua da, beraz eskola publikoak eta ikastolak, eta eskola pribatuak ere eta ikastolak heldu dira korrika txipietara, gau eskolek dituzte antolatzen korrika txipiak. Bada ere aintzin lanketa bat korrika txipira etortzeko, unitate didaktikoak ere eginak direnak espres ikastolentzat edo gau eskolentzat, eta orduan aurrek lantzen dute aurten golema, lantzen dute zer den korrika, eta hori dena, bai, espero dugu gero etxean ere aipatzea, eta hola edatzea euskararen ikasteko gogoa edo erabiltzeko gogoa ere. Korrika, zer da beraz? Zendako induzu? Eta euskeraz hitzeki eta oso maite duk nik euskeraz, donc nik nahi dut egin korrika. Zer da beraz, zuentzako? Korrika da ikusi euskara ez da hil eta hitzekin ere euskara. Korrika zertarako, AEK laguntzeko sosez diruz. Hau da, korrikak laguntzen baititu alfabetatze eta euskalduntze prozesu guzti haiek. Maider, bat egiten duzu gurekin, mil esker. AEK beraz, zer dugu? Zein bat zentro, iparralde honetan, zein bat ikasle?
Ideia baten izaiteko. Orduan, 15 gau eskola ditugu, Euskal Herri osoan, Ipar Euskal Herria zari gira, hiru provintzietan, 1200 ikasle gau eskoletan, gero baditugu hemen ere bai beste formakuntza batzuk, nahi baitu hilabeteko 6 detzen duguna trinkoak, egunero gurekin baitira, hor 50 bat ikasle dugu aurten, eta gero baditugu ere sede taldeak deitzen ditugunak, nahi du horiek enpresek egortzen dituztenak lan denboran Euskara ikastera, 3 horren astean gehi ikastali batzuk, eta hor guti gora bera 200 ikasle ditugu. Eta gero gehitzen dira hor ikastaldiak, negukoak eta udakoak, hor ere jazukan ditugu 300 bat ikasle orotara. Entzuten zaituztet? 2024ko... Sortzia. Apilaren sortzia. Astelena. Bai. Badu norbait. Gabon, barkatu klasea mozten dut, baina nire esker gure talde osoa errezibiturik. Hemen gaude Baionan, hain zuzen, gau eskola baten segitzeko. Bai, guk badugu hemen egiazko gau eskola, bai. 2 aldiz hastean, astelenetan eta asteazkenetan etortzen dira eta euskara ikasten. Eta beraz, ze maila dute? Dira B bat gerraiteko 5. urtekoak dira. 5 urte euskara ikasten dutela eta pixkanaka hobetzen. Eta beraz, hemen zure ikasleen perfila zein da? Piskat denetarik baugu, bai, hemen justu gaur ontsu denak eskualdunak dira. Baina ez dute ikasi familian edo batzu etortzen dira hobetzeko, ulertzen, baina ez dute menperatzen. Bai, piskat denetarik bada. Aekan noski hizkuntza ikasten da, baina gehiago ere bada. Bai, hori da helburua ere, bai, ez da bakarrik hizkuntza, da kultura, bai, ikastea, batez ere, hemen, iparraldea, zer den, bai, lekuak, tradizioak, eta dena, bai, anitz ikasten dute, bai. Zien metodoak bizi-biziak dira, hitz egin dezaten, ez da? Azkenean gira, bai, irakurtzen entzuten ditugu audioak, badugu telebista eta MP3ak entzuteko, praktikatzeko, eta xaetzen dira, bai, mintzatzen. Hori da zailena, mintzatzea, baina gero deklik tipino bat behar da, eta gero erresagoa da. Ados. Mil esker gutziko zaituztego lanean. Mil esker zireri. Bikain. Gero eta petrolio gutxiago gelditzen zaigu erreserban ondoko hamarkadetako. Segitzen dut? Ados, besteak? Usten dugu? Ados zarete? Hori da. Charlotte, zuri? Ez dut egin, baina bon. Egin duzu intxaula. Bai. Nor du laguntzen? Segitzen dugu, beraz, klase hori trabatzen, barkatu, baina fite eginen dugu, baina jakin nahi nuke zure lagunekin hemen eskola ikasten baituzu, zergaitik autu hori? Euskara ikasi dut eskolan tipidanik, eta joan nintzen Parisera estudioentzat, lanarentzat, eta kasik dena antzi nuen, hortako berriz etorri naiz hemen, eta Baionan bizi eta klaseak hartu ditut. Eta erresa da? Erresa ez da hain erresa, baina iten alda. Bai, ongi da menperatzea eta nahi duguna erraitea. Eta gero klasean bat dugu ere giro bizikion, orduan 2 aldiz astero ikusten gira, orduan hobe da giro hona bali bada. Noski, bai. Eta euskaraz bizitzen ere, gero Baionan eta Euskal Herri guzian, orduan bai. Ongi da euskara ikastea. Beraz, Alexandra eta Marko, mil esker gurekin juntaturik eskapatu zirezte, klasetik. Hau da, ikasten ari zarete, beraz, eskora, astean zehar, nola antolatuak dirak? Orduan, bi egun astean dira, aste artean eta ostiralean, bakarrik goizean, eta dira 6 ordu astean. Eta nola pasatzen da, beraz? Ongi. Oso ongi.
Oso interesgarria da, gustatzen zait, oso gustatzen zait. Orain eskolerrian bizi naiz eta importantea da euskaraz ikastea. Berdin niretzat, euskara herrian bizi naiz eta importantea da euskaraz hitz egitea, normala da. Ez da normala jende batzurentzat, zuentzat bai, orduan Mikain... Niretzat normala da. Bai. Zer da zailena eskola ikasten denean, zuentzako? Irakurtzea zaila da. Hitz egitea ez, des erreurs. Bai, hankasartzeak edo... Bai, egiten ditut, baina irakurtzea bai zaila da. Eta zu? Bai. Irakurtzea niretzat erraza da, entzutea zaila da niretzat. Irakurtzea eta idatzea nahiago dut. Zien aintzinean direnek, eskaldunek, nola jartzen dira? Kontent dira, entzuten baik zaituzte, nola hartzen dute? Biziki kontent dira. Plazera da haiekin eta haientzat eta guretzat ere. Ikusten duzuenez, nire bai klasetarat itzultzen naiz zuei esker eta Maiari esker. Beraz, Maia, zen nolako metodoa erabiltzen duzu? Dialogoa, elkarrizketak bera mintza praktikarat eramaten dituzu? Bai, hor gainera maila, abibi mailan dira. Beraz, egin dituzte jadanik 3 urte, nun gramatika hainiz landu duten, emeki, esaldien jartura dena ongi ikasi dute. Beraz, hor, egia da urte honetan, niretzat, guretzat, ekarentzat, garrantzitsuena da, mintzamena, eta pratika, barneratzeko, nahi bat duzu, ikasi duten guzia barneratu behar dute eta erabili behar dute. Hor, goizuntan, ipuin bati buruz, elkarrizketa bat egin dugu, eztabaidatxo bat, bakoitzak bere iritzia eman du. Eta ostatuan izaitia, kafetxo baten hartzeko, bere balio du ez da? Bai, ere bai. Saiatzen gira ere bai pausa denboretan mintza pratika egitea, berdin beste klase kurtsuekin ere bai. Maia beraz, erakasten diezu maila dutener, hasi berriak ere bai, eta beste ariketa bada zuretzat ere? Bai, joan den urtean hasi nintzelarik hasi berriak banituen, eta hor egia da, desberdina dela, hasi berriekin, energia gehiago behar duzu, zenta erakatsi behar dizkiezu, nahi bezu, oinarrizko gauzak euskarari buruz, ahal bezain bat euskaraz, orduan egia da marrazkiak egin behar direla, antzestu behar dela gehiago, eta energi gehiago erabili behar dela. Eta frogatzen dute eskola ikasten aldela. Mito bada, etzaila da ezin da ikasi. Noski baiet, haiek, eta gozatzen dute, maite dute bizki motibatuak dira. Mire esker horrela, hausten da mito triste hori azkenean. Bai, ikas daiteke. Eta baditugu erakasle batzugu haekan, ikasi dutenak, eta orain erakasle direnak baditugu hainitz haekan. Beraz, horrek frogatzen du, euskara ikasten aldera eta erakasten aldera gero. Bigarrena, irakurri janaldia. Baina haiekin izketan hasita bekaitza ikusi noan. Ez dut jarri, aipatzen. Azaldu adieraz. Ez dut jarri baina ez zeuden anit. Bekaitza ezakizat, hemen, anita. Ez du bukatzen behar. Maider, sigitu zaitugu lanean ikasleekin, zer dute maila ikasle haiek? Orduan, gela untan, zirenak zebat mailara iritsi dira,
Eta ekainean hiru ukanen dute eta ega pasatuko dute hori eperekin diploma ofiziala ukaiteko. Hori lanbide batzutan eskatzen dute ega diploma ukaitea edo bederen maila. Hori adibidez aekan eskatzen dugu, sehaskan, epen, olako administrazioetan, euskaraz aritzen diren tokietan hori eskatzen dute. Eta kazetaritzan, eta ere... Formakuntzak honetan badituzte bi ikastaro ere. Joiten dira enpresa batetara, hori euskaraz bizitzeko eta lan egiteko, hori. Eta euskara ez da bakarrik gure gelan gelditu behar dute ere bizi euskaraz. Eta adibidez Charlotek egin zuen Kanal Duden, beste batzuk ere bai, Alexek egin zuen Ikerren, gero beste batzuk bat dituzu ikastoletan joiten direnak, edo zoin irratian. Enpresek ere gero eta gehiago edo herriko etxeek eta baina enpresa pribatuek ere bai, ordaintzen dute, beren gain ertzen dute formakuntza. Hau ere, orain dela zain bat urte egiten dela, baina seinale ona ez da? Bai, erran nahi du Euskara behar dela eta serioski hartua dela, eta nahi dute ere olako formakuntza trinkoekin denbora irabazten dute bai ikaslek, bai haiek, 6 hilabetez urte batez Euskaldun izaiteko lortzen baitute. Berbetan? Bekaitza Ierosa. Ieros. Edo inbidia. Charlotte eta Alex, mil esker gurekin juntaturik demokratikoki hautatuak izan zirezte, beraz, segitu dugun klase honetan. Jakin nahi nukena da, zergaitik hautatu duzie formula hori, formula diot, ikastaldi trinko batena. Uste dut eraginko jagoa dela, hainiz ikasten dugu, zenta egunero hor gira, eta hainiz ikasten dugu, eta gainera Baionan da, ipajaldean orduan praktikoa da. Eta zure kasuan, beraz, Alex? Fiteago joan nahi nuen, lehen gau eskolan nintzen, eta beraz hautatu dut formakuntza hau, eta biziki kontent naiz. Uste dut Euskal Herrian bizi naizelako ikasi nahi nuela, Euskal munduan handitzen naiz eta uste dut bajezkoa dela Euskara eta... Zu Donau Pauletarra, Xubeun eskolan ibilia, eta zu aldiz Parise inguruan sortu zinen? Duela 4 urte Baionara heldu nintzen eta segidan hasi nintzen ikasten. Euskara hizkuntza biziki berezi bat da eta biziki interesgarria ikasteko nire ustez. Eta truko batzu badituzue, ez dakit, aipatu didate, eta zuek ere bai, baitu didazue, baditzuela halako kutsak. Eta kutsaietan, zuk izki txikiz idazten duzu. Charlotte, baina hor deitzen dena, hitzen kutsa. Hitz berri bat ikasten dugunean, idazten dugu definizio bat eta beste aldean hitza. Itxatzen gira atsematen ikasi ditugun hitz berriak. Azkenean da burtsa bat bezala, azkenean hitzen burtsa, hitzen kutsa. Bai, helburua da hitz berriak ikastea, baina epe luzean, zenta hitz berriak ikusten ditugurarik, usu antzten ditugu eta fite abiatzen dira, eta hori esker ongi ikasten aldugu.
Beste hitz bat berdin sartzen alko duzute, da gure mankizunarera, txirrita, min esker benetan, bideon zuen eskualduntze prozesu honetan, zinez eskertzen ditut ere bai, kuruzatu ditugu, emankizun honen zehar irakasle eta ikasle guziak, eta noski korrikalariak. Laster bat eginen dugulakoan nago, han artean untxa bizi, izan ongi, aio.